Gaurko bueltaka musika saioan, Etsaiak talderen Presoak SOS diskoa ekarriko dugu gogora. 1984 urtean kaleratu zen honako diskoa, eta Etsaiak talderen iraupen luzeko bigarren diskoa izan zen. Diskoaren nondik norakoak gogoratzeko, Etsaiak taldeko abeslaria izan zen haurekin egin du hitzordua. Garaian diskoak izan zuen harrera eta oihartzuna ezagutzeko. 80. hamarraldian zehar, Euskal Herrian izan zen talde esanguratsu horietako bat izan zen Etsaiak. Bidean 100 zuzeneko emanaldi eta estudioko 8 disko. Tartean, gaur ezagutuko dugun Presoak SOS diskoa. Etsaiak taldearen Presoak SOS diskoa 1984 urtean kaleratu zen Esan Ozen Kirrekos diskoetxearen babesean. Bilabona Amasako Izeta estudiotan grabatu zen lana, Jesus Suinaga soinu teknikariaren gidaritzapean. Vinilo formatoan 13 kantu barneratu ziren, CD-an berriz 15 abesti, tartean RIP taldearen 2 kantu. Taldearen iraupen luzeko bigarren emaitza izan zen honakoa, jaialdi handietan aritzeko ezinbesteko lana, eta taldeari sona eman zion disko mugarria. Aupa, hau! Hemen elkartu gara, Euskal Herrian argitaratu diren disko mitiko batzuen inguran hitz egiteko, eta esku artean dut, Presoak SOS Etsaiak taldearen iraupen luzeko bigarren diskoa. Disko mitiko bat, ez? Aldo zukendu, hau privilegioa eskune bitzia, Jo, egia esateko ez dute ikusi pila bat urtetan. Viniloan, CD-ak eta bai, baina, jo, hau garaia hau, madre mia, ondo. Honako izan zen, Etsaiak taldearen iraupen luzeko bigarren diskoa. Aurretik, Amen Maketa eta Etsaien Etsaiak iraupen luzeko lehen diskoa, eta gero iritsi zen hau, izan daiteke, lehenengo urteak, Lekeitio inguruan, inguruko herrietan kontzertua jotzen, ja pixkanak Euskal Herria zabaltzen, eta Etsaien Etsaiak diskoarekin, ja zabaldu zinaten Euskal Herri osora, Europan ere egon zinaten disko horrekin, baina hau izan zen agian taldeari goraka sona hori eman zion diskoa, ez? Egia, bai, gana hori guztu jaur garaian ja ziginila finkatzen, eta, claro, Lekeitio inguruan, da, hasi genduan plantaten, igual alo musikaren kontunda bizi. Eta diskoneaz, egin duen aposta hori, ez? Lanak utzi, eta erabaki gendun, saiatuko gara musikaz bizitzen. Izan zen, ja, aparte reto bat bezala, ez? Dana itzi eta, venga, sartu grabatzea eta ozenki sartu, ez? Esan daiteke, Etsaiak talderen musika koktelera anitza zela, bazegoen jarkorea, bazegoen trasha eta bazegoen punka, ez? Bai, estiluak, bai, egia esateko bakizu gure jaiotzak gaztetxetan beti izan dira kainerua gorrak, baina batez ere, disko honeaz be pasazana, ja, hasi gindula, bai, metalari pizkat, igual kaina gehitzuago emoten, eta gero jarkorea beti eraman dugu olean argiago, ez, hori askartasunaz. Egia esateko disko honeaz be, hori zabaldu ginen gehiago ganera ondile. Joan gaitezken sustraietara, Etsaiak, Presoak SOS izenburua, hasieratik argi eta garbi, ez? Hombre, eske ganera ze garaia, ez? Argiago, urte hauetan Euskal Herrian bitzen genduna sala egoera bat oso bortitza, eta gu azkenian talde bezala beginen egoera horren islada bat, ez? Eta kanta argi dago, dana dago super zuzen, eta garaia bezan egia esateko kaina emateko. Gu horrela ikusten gendun, ez? Beti ikusi gu musika trena bat bezala, ez? Kaina sartzeko. Eta momentu hartan ganera esaten gendun. Hau da, momentu importantena igual gure bizian, gure indarra bai gehitzeko movimenduari disko honeaz, ez? Musikiagaz, ez? Geu justo ginen sumizioak, orduan epaituak bai, hemen ikusten da, ez? Eta kanta horrela urten ziren, ez? Adibidez, ez itxiera maten, eta holako letra indartsuak azkenean zan, gu bizitzen genuena, esan momentuan. Eta egia esateko, isladatu zen, supernatural eta bihotzetik uzten zala, ez? 24 urteko tarte horretan ibiltzen zinaten, baina esan daiteke ja disko honetan musikalki Etsaiak talde sendo bat zela musikalki, instrumentalki diot. Hor gero asko egiten zuen, adibidez Inigito
konposatzaile oso ona zen, eta da, ondino, zer jarraitzen du pila bat idazten da egiten. Eta gero Paulillo bateria hasi izan, ja lan egiten ekoizle bezala. Eta berak bai erosi zuen maitxo bat, eta egiten zuen beren nazketak, eta ordune Paulillo eta txapelpunken banaketa hori, izan zen, ja, kristone indarra, zuzentzeko gure sonidua eta dana. Lehenengo diskoa Kaki Arkarauzekin grabatu zenuten, bigarren hau, Amasa Bilabonako Izeta Estudio Zaharretan, Jesus Zuinagarekin, ez? Hori da, gure Jesus ia hil zan, baina Kristo Morroia, gero Kaki Arkarazo etorten zan pizkat, ia nola gabiz da, orduan hori, eta horren gendun Izetan Bilabona, eta egia esateko, Kristonen gogorapen honak. Zan daiteke, garai horretan, konposatze aldetik, taldea topera zegoela, ez? Hori da, ikusten genduan negu eta holako taldia, ja beste maila bat, eta gara gu ginen, azkenean lagun talde bat, eta bueno, eta hori izan zaina, itzi genduan dana, eta lehen izan dutena. Eguneroan lokalian, zuta fuego kantak ataraten da, urtetan ziren gauzak, bi hiru astetan egin zan lan handiena, baina potente egon zan. Eta hor bitxartian egon ginen Mexikon, hori influentzia handia izan zangutzako bai. Gogoratzen zara, zenbat egunetan grabatu zen diskoa, diskonetako marikantak? Oso denpora gitzitan. Ze, karo, han egon dino zegoen presupuesto handirik, eta ni adibidez kantan eban arratzalde baten. Dena. Bai, eta gero beste disko batzutan gerrazikinean esan aben, kanta koitza, asko botata, egun baten bi kanta, eta ni harri du, nola? Ez du grabatu behar gaur dana, ze maketa behorla grabatu neban, bai da, hau grabatu neban, goratzen dut, iertzen da, igual kantaren baten ja nagoela hor, ondo, baino, eta, claro, ez egoelako presupuesto handirik, ez? Baina, bueno, zeiaten ginen, egunean instrumento grabaten, eta hori, grabatu zen aste bat, eta erdinero, gero nazketa pare bat egunero, anedota pila bat, geroan geratzen ginen lo egitera, eta, bueno, barre batzuk, baina mundiala gutxako zen, tipo eskursio batera joatia bezala, ez? Danakan lotan kriston baserrian, da, bueno, baina bomba, pasaren du, bomba, ez digo. Presoak Sos diskoarekin, Etsaiak kontzertu pila eskaintzen ditu. Esan daiteke, zuen ibilbide osoan kontzertu asko eman dituen talde izan zala Etsaiak, baina batez ere, 84. urtean, disko berriarekin, taldea topera disko horrekin, kontzertu bandana. Egia esateko ez dakit zelan gauzen bizirik, ibiltzen ginen topen. Goratzen dute egiten gendula, egundapiku kontzertu ere urtean. Eta, karo, kontua botatu eta esan zen nola, 3 egunero kontzertu bat, eta, karo, egiten duzan doblete asko taulan. Etorten ginen underground mundutik, gure lehengoko hasieri izan zen igual gaztetxe munduan, modi alternatiboak, eta bat. Baina, ja, disko honeaz da, ez dakit gertatu zen, ja, ziginen sartzen ja, bakor kontzertutan da horrela. Eta horre, sartu ginen baita ere, eta gero, etzen gendu zen, hori, buelta eta buelta eta buelta, ganaia ez bakarrik Euskal Herrian, gero zuten ginen asko, Madridena, Zaragoza, Kataluniara, Burgos, asko mugitzen ginen. Ondino indar asko zeuden, egiteko, igual, 4-5 kontzertu azte buru baten gogoratzen dut. Bai, asko jotzen genduan. Eta esan daiteke, aipatu bezala, ja azten da taldea sartzen jaialdi handigoetan, herriko jaietan. Zen garai bat, non rockak, punkak, abiadura handiko musikak bazuen toki bat herriko jaietan, ez? Gaur egun pixkat alditu dira estiloak, beste estilo batzu sartu dira, baina 80 markada horretan,
ESEA bezalako taldeak, Soziedad Alkoholika bezalako taldeak, zuek, Oeko, beste hainbat taldeek, jotzen zuten jaietan eta publiko handi baten aurrean. Nik uste dute nahiku orain baino indartsuago zala historia, ez? Hori moten hau niri. Musika mailan be, talde hardcore da metalero punki asko, orain be badagoz. Baina hori, hangaraian hori agintzen zuen. Azkenian egin nungo jaietan, baina plazan nahi zuten, herriko gazteak, geu jotzea, ero zutagar, ero hablago talde potenteren bat, ez? Eta bueno, gu pozik, gu azkenian hori izan gure bizia. Dago momento bat, etxaiak erabakitzen duela nazio mailan ere pixkat aritzea, eta lehen egiten duzu Europatik bira txiki bat, baina batez ere zuen bidean igual markatu zuena asko, 1983an, Presoak Soz grabeatu aurretik, Mexikora bidaia. Hori da. Joan ginen 83an, eta bueno, hor topa ginen aurrez aurre, bertako punk mugimenduagaz, jendea ezautu ban etxaia taldia, eta gero joan ginen 84an, 85ean, 89ean, 8 aldiz edo jun da gauzara, ez? Beti esaten da, hemen Euskal Herrira roka eta punka eta beti berandu iristen dela musika mugimendu guztiak, ez? Mexikora are beranduago, ez? Zuek iritsi zinatenean, estanda bat zegoen hor, adibidez, RIP bezalako taldeak, Eskorbuto, Cicatriz, hor instituzio handiak ziren, ez? Han honek taldeak zeuden, guretzako zeudenak 6 Pistols, GBH, eurentzako referentzia Euskal Herriko taldeak ziren, ez? La Polla eta haulako Eskorbuto eta zirenan erregeak. Eta ni gogoratzen dut, jota okogula eta Kriston zoramena jentia, tiroka eta edo zer ikusi duguan. Dana ematen zutenan zuzenetan, gero euren bizimodua oso gorra, eta islatzen zen, kontzertutan da gero maila guztietan, ez? Gainera, editatzen duzu disko bat, espreski, Latinoamerika, Mexiko eta beste herrialde batutara. Hori da. Enemigos de Sistema, Presoak Soz, grabatu eta gero egiten den bildumatxo bat, ez? Esan dezakegu dela, Presoak zen bertsioa Latinoamerikatzako, eta ganera erderatuak kanta asko. Sartu nintzen bi egun aurretik lokalean, da hasi nintzen gure kantak erderaz kantaten, ze nahi genduan, batzuk behintzat, bidei asko gure jau lertzea ondo zer nahi genuen esan, ez? Dibidez, ez itxera ematen, norte jezlebar, da ulako kantak itzuli gendu zen, eta hori be, gero eta gehiago zabaldu banatia, ez? Eura imaginatzen zuten, nondik zijoan gure movida, baina erderaz kantatzen izan zen, terrible. Goroatzen ez ni, etxaiak taldearen kontzertuak garai horietan, gogoratu ari gara leitzeten 1994 urte inguru horretan, ez ziren kontzertu zoiak, zegoen antzerkia zegoen, bideoproiezioak ere baziren, bertsolariak, txalaparta, jende pila bat eszenario gainean, eta oso biziak ziren. Beti saiatu izan gara, ez bakarrik geu taldia, bebai gehitu, ez dakit, dibidez hori, ero dantzariak, gero aurrerago neska antzerki talde batean hasi ginean zuzeneak ematen, da beste elemento batzukin jolastia, ez? Eta hori guzti esan. Azkenean beti joan gara gehitzen superatzeko pizka bat, ez? Dago oso gogoan dut, Paulioren bateria aldezka jarrita, atzean egon beharrean, lateral batean, eta bera ere oso presente kontzertuetan. Eskemak aldatzeko, ez? Zaten, zereti beti bateria herrian da horrela, pizka bat holan aldatzeko, gero, Presoak Soz grabatu eta segitzuan sartu zen keut aldian, eta hori bebai nahikuigo ban maila. Beraz esan daiteke,
Agian, ez dakit izango den Etsaiaken diskoriko berena, baina Etsaiaken diskografian disko importante bat. Bai, referente bat bai. Gero, bakarrik gure itxurak ikusi txabe bai, jade prakak, danak apurtuak, ez dakit zer, kamisetak deskojonata danak, baina bai, jo, niri kriston oroipen honak ekartzen hau, egia esateko. Etsaiak taldeak irudialdetik beti jokatu izan du gauza guapoekin, portadak eta beti ikusgarria izan dira. Honakoa ere, portada ikusgarria, ez? Bai, da, ganera, fijatzen bazara, lehenengoko diskaren portaren arraipena pixkat ikusten da. Eta, karo, nik etzen eban bozetuak, eta hemen dagoz, fijatzen bazara, dagoz elementu pila bat, ez? Adibidez, guretzako hau da tablero da ajedrez bat, ez? Fitxak nola dauden batzuk baltzak ez dakiz zer, gero gaude gu beste aldian, kriston nazala ba. Gero presuen hori lehioa apurtuta, txokito txakurra gure maskotan erdian bai, guretzako kriston esanaia dauko, eta bueno, hori ikusten dira elemento batzuk, dizela nire ustez, nintzako hau da obra maestra bat. Azal hau, gure azalen barruan, denak beti saiatu gara kristonak egiten, baina hau zan ditzako... Eta azalaren egilea, anestesia taldeko Dani. Dani, kriston laguna. Asmoa zan hau izatea azala. Baina azkenean Daniri komenta, eta txo Dani zubekar ikusten gendun euren estiloa anestesiaren marrazkietan da, batxo, zuke adibidez animatzen zara? Eta gero, ikusten gendunean, kuadro hau, alde batetik pena zeu pasazan atzeko partera, kontraportadara, baina hori zen, biak daude, hau piratonek eginda, horretako piratonek daida kriston lana, ez? Ikusten da, hemen hau dana aerografoz egina hola, kristone esanaia dauko, baina hori, hor egon zan burrukatxo bat, baina bueno, orain da hemen, ganea, viniloan ikusten ditzako da placer bat, egia esateko, gero hori gure tipografia jarraitzen da horrela, ez da pasada. Erosten dutzu dizka. Presoak zoz, segurako diseinua, barnuko liburuzka ere, taldearen logoa, letra guztiak nahiko diseinu 80 hau, ez? Bai. Hori eramaten zan garaian. Ateratzen genduan geure fanzina, eta irudiari nahiko importantzia handia mondotza hau, ez da? Elegante dago, oso elegante. Garaian, viniloak zauden A aldea eta B aldea. Hori da. Zuek erabaki zenuten etorkizuna kanta izatea, A aldea irikiko zuena. Benetan oso kantu kaineroa eta guapoa, ez? Bai, pixka bat eskemat apurtzen, hau lan melodiko eta horrela, baino, fijaten bazara, gero da, galde signoarekin, ez? Bai. Galdera. Osea, gaitik, kara esaten, etorkizuna aldago, ez? Garaian esan no future, ez? Orduan, karo, eta gero hori umen laguntza eukitzea, eta gunditzako esan nahi handia hauko, ez? Gaur egun berdin esaten dugu. Bado etorkizunik, ez? Osea, da gauza bat, gero eta ilunago ikusten dela, ez? Baina argi dago, borrokari gabe ez dagoela etorkizunik. Hori da, argi dago. Hor badira, ume batzu kantari, ja dagoeneko zartuak egongo dira ere, baina disko horretan benetan politikatzen zen, zura hotxa beraienakin kontrastatua, ez? Diskoa gogor jarraitzen du, bigarren kanta, diskoari izena ematen dion presoak zoz delako. Hori da, hor egon zan borruka, zein sartu lehen, zen tipikoa izaten zen, zabaltzen da bena diskua, baina bai, presoak zoz gero,
argi dago, oso indartzu. Zegoen, kanta honen beste bertsio bat aurrerago, baina azkenean ja hau geratu zen bertsio ofizial bezala, ez? Etxen genduan beste aldaketatxo bat, presoen alde, kantia, baina estribil hori ja geratu zen hortinko, eta gaur egun jarretzen du kantaten kanta hau, Beste kantu mitiko bat, urrena datorrena, demokrazi, faltsoa, ere klasiko bat, etxaiaren kantu zarrendan, baita ere, hor egon dira beste 2 edo 3 bertsio kanta horrenak. Eta horre bertsio joan dira aldatzen, naiz eta letra mantendu, eta azkenean hau izan zen bai, azkeneko hor geratu dan produktoa, ez? Bai. Urrengo kanta izan zen, Lurraren indarra, eta hemen somatzen da, ja taldean Mexiko egontzala, Mexiko eskutsu mexikarraz du kantak, baina Mexiko bai aipatzen duela kantu enten, ez? Zan Txapasen istiluaren garaia, eta ordune, hori kantia urten zan, bakarrik. Gana gure azentotzoa ikasita, horrela ikasita nibilitza, eta guztiako kristone, momentu importantia. Beste kantu mitiko bat, agian etxaiakek inoiz egin duen kanterik laburrena, errepresioa. Tita. Zer errez, ez du asko esaten, baina dana esaten du, da ganera oso azkarra, eta hori zuzena, gu ginen bezala. Bale, eta kantu bat izteko, txoko ez itxi gero, teorian, behintzat dago dedikata, zuek zenukaten zakur bati, mitiko bati, baina era berean balio du, bidean galdu ditugun lagun guztientzako, ez? Simbolismo hori topa genuen txakurragaz, da baita ere zenbait animalekin krizon harreman ona, eta egin esateko txakur hau zen fenomeno bat. Ibiltzen zela guaz parrandan, eta adibidez goratzen dut iguale jotzen genduen, behin jo genduen Donostin, hande agertu zen gau pasan, eta agertu zen bi egunera lekeitiona agertu zen, ez dakik nola aldu zen, da zen kriston txakur punki bat. Diskoari buelta ematen badiogu, lehenengo kanta, Zure jabe, eta horra adibidez, gogoan ditut, gitarra zorrotzak ziren kantu horretan, ez? Bai, eta hor nik uste dut Norton sartu zuela pianoa. Batzuk, bai. Hori da, rollo sentimental, da gero, hor aldatzen da kriston indarragaz. Eta, bueno, jakitzen genduan, kasu batzutan pizkara sentimendua behikutu, nahiz eta gero indarra emon da kaina sartu, baina bitu, ez? Zeuden gure momentutxo, ez bihotza eukitzen gendu. Badago kantu bat, lehen aipatu dugu intsumisioaren gaia eta soldadu euskarena oso gertutik bizi izan dakoak zaretela zuek eta gure hamarkadako gazte askok. Ez itxiera ematen, soldadu euskaren kontra. Horre, adibidez, hasiera entzako da mundiala. Horrek usten dira gure influentziak, hor garen entzuten genduan asko suizial tendenziez, RKL, haulako taldeen influentzia ikusten da, eta normala da. Eta gero, daukone indarra, eta, bueno, esaten duen guztia, bideoklipa. Eta gero, beste gai bat, etxaiak taldean ere oso habituala, gau pasan. Zenbat gau pasan. Eta zenbat jente identifikatu da kanta honeaz. Zenbat jente zen gaitzu, niri gau pasan, kanta... Claro, normala, gu zibiltzen zen gau pasan, ibiltzen zen pilo bat gazte parrandan, da, kanta hau zen... garaietako himno bat, ez da. Beste kantu oso kainero bat, Arrebentar, guztiaren kontra. Bai, hori ganera, kanpuan jotzen gendunean, Madrid, Katalunia, Zaragoza nik goratzen du jende guztia eskatzen kanta hori, karo, barderaz hori aurre ikusten dozu, ez? Ulertzen duenean, estribiluak euskeraz bekantatzen dabe, baina holako kantak, laguntza bat izan da, jendea kanpuan ulertzeko, ez, gure mezu bortitza, ez? Eta kantu bat oso letrak beti zuzenak izan du etxaiak taldea, baina kantu honetan konkretuki ala jugulan. Bai. Gazteia, beste kantu bitxi bat, hori da ganera gure hasierako kanta bat, esan leikete hori kantia dela 97-8 eta beti etxen genduan diskutan, berreskuratu holako kanta zer bat, eta hori da, kuriosoa, zera, kanta oso punki bat, hitz egiten gure lagun jauziak droga, droga asko zegoen gure inguruan, jente asko hila, heroina, ez da gizerra, pizkatu hori tema ikutzen du, eta gero hor zertan dugu pizka da rapa, ez? Gure lehenko momentua
hartzen dula, onda remedio rapeillo, gure erara, baina, bueno, horrek ikusten zirengo gabe, nazketak egiteko, ez? Punkon rap eta holako gauza. Lehen aipatu dugu ere diskoan Rip taldeko txerrak eta Mahomak hartu zutela parte, Linton Townekoak, eta denak batzen zarete, lepoan hartu, Telesforo Monzonen letrarekin, eta Rip taldeak egindako kantuaren gaineko moldaketa berri bat, ez? Ni beti esaten dut, dala Telefono Monzonena eta Ripena eta guen gindula moldaketa. Ze jante asko pentsatu gure kanta zala, baina beti hori esan geuria, eta bueno, da himno bat Euskal Herrian, baina jode, zein tarrata, eta kontzertuak izak gehienak horreaz bukatu dugu, eta ez dau inoiz fallaten, invento. Zan daiteke, Rip taldearen bertsuaren ondoan, sartzen dezute alde batetik, trikitixa eta panderoa, baina bestetik ere gitarra zorrotzagoak ere, ez? Hori da. Etxaiaken identitate puntu hori. Eta gero hori... Irrintziak eta... Bai, ziztu bizian, eta hori da, gero Mahomaren ahotzaia hori ezin hobeagoa da, ez? Eta badago, bitxikeri bat disko hau izten, Kataia izeneko kantua, non esan daiteke igual lehenengo aldiz, etxaiak hasten dela ia jolasten makinekin, gero urteak aurrera, igual diskoetan nabarmen izango zirenak, Paulillok egindako kantua dela gusten dut, diskoa izteko kantu ederra. Eta igual pixkat ate bat zabaltzen, ez? Jendeari abisatzeko kontuz, geu bez dakigu gero movida gehiago etorrikoan maila honetan, eta bai hori, zeuk esan dozuna, eta gero baitza, gero musika motan beba ikusten da arroio bat igual metalerago edo... Eta bukatzen du, game over, game over, game over. Hori da. Bitu hori ez dutan eunka. Ze hona. Diskoa, vinilo formatuko diskoa berriz, honekin izen zen, kantu honekin, baino CD-an sartu zen dituzten beste bi kantu. Iraupenak ematen zelako margena hori. Antimilitar. Subversión. Hori da. Ripen talena. Baia gutzako, ganera. Mahoma gua zegotea, eta gero porturen ahotsa egin duen bardin. Joan estudiora, kanta bardina da, Ripekoena ez du zer aldatu, baina Mahoma kantanta gehiagoaz da izan zen, gutzako zerua hori jo gendun, gailurra, ez? Guretzakoan garaian izan zen, berena. Gu gozatu genuen bere garaian argitaratu zenean diskoa, eta orain elkarrizketa hau prestatzen ere, kantuak berriz ere gogarek hartzen. Gure nire bizitzako behintzat, soinu banda bat izan da etxaiak, eta oraindik gustora entzuten diren kantak. Gaur egun izenburu hori kriston indarra auki behar duela, eta argi dago, pena da esatia, han garaian preso jauzi ziren lagun gehienak ondino jarritzen dabela, ez? Gaur egun hartzen zuten, adiz presoaz kantia, onuz netorla, eta esan da, jode, zati badago lagun batek idatzitakoa, eta ondino barruan dago, ez da, esan da bitu, ia elkarrezketa hobe ikusten badago, ez da, flipango da. Osan dago, eskerrik asko. Eskerrik asko.